Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongietorri non dago gaurko gidoia oiana, non utzi duzu? Dena ezabatu duzu? Barkatu Goiuri, barkatu. Esan dizut noizbait bazkalosteko kafeak bezain usain goxoa daukazula? Bazkalosteko kafeak bezain usai goxoa daukate, nik zurekiko dudana ere alakoa litzateke. Nire bizitza laburra baina zein desberdina izan den, zu ezagutu aurretik eta zu musu eman ondoren. Oiana, zuri etzaizuta kafea gustatzen. Ez pentsa horrelako losintxak botaz libratuko zarenik. Gidoia galdu egin duzu. Badakizu ostirala da, eta ostiraletan jendea aztoratu egiten da, eta gainera gaur, martxoak bat. Goiuri berriz ere martxoa da, baina nola da posible? Ez da posible? Posible da bai, urtea abiadura bizian aurrera doa. Tira, urtea eta urteak. Badakizu dagoeneko 8 urte pasa direla Otegi kartzelatik atera zenetik. Gaurko egunez, 2016an, Arnaldo Otegi Logroñoko espetxean 6 urte eta erdi preso egon ondoren, aske gelditu zen. Eta 40 urte dira jada, Didier Lafitten hilketatik. 1984ko martxoaren batean, iparretarrak taldeko kide Didier Lafitte hil zuen Frantziako poliziak Baionan. Erakunde armatuko 2 kideren kontrako sarekadatik ihes egiten saiatzen ari zela tirokatu zuten. Lafitte Donibane Loizunekoa zen, eta Frantziako poliziak hildako lehen militante abertzale izan zen. Hiletan 3.000 lagun batu ziren. Historiak epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak, espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitziak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria. Baina jaiotzak ere aipatu beharko ditugu. 1983 joko dut. Urte hartako martxoaren batean, Lupita Nyong'o aktore keniarra jaiotzen. 12 Years a Slave filmarengatik Oscar saria jasotzuen. Aktorea ikapatuta Javier Bardem ere gaurko egunez jaio zen. Eta berak ere badu Oscar saria Coen anaien No Country for Old Men film arraroarengatik. Eta Justin Bieber, gaur 30 urte betetzen ditu abeslari kanadiarrak. 16 urterekin kaleratu zuen bere lehen diskoa eta sekulako arrakasta lortu zuen. Eta badirudi, egun batzuk barru bere 6. diskoa kaleratuko duela. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. Esaldi gogorra den hori, nere amak ez zaitu gustuko, eta nere amari mundu guztia gustatzen zaio. Da zaska. Dardoa hortxe.
Bueno, baina beste abeslari bat aipatu behar dugu. Kexa abeslaria ere gaurko egunez jaio baitzen. Oso famatu egin zen TikTok abestiarengatik, baina ez dauka TikTok plataformarekin zerikusirik. Kanta honek guztira 11 herrialdetako musika zerrendetako lehen postua eskuratu zuen. Eta Amerikako Estatu Batuetan 9 astez jarraian mantendu zen gorengo postuan. Gaur egundaino gailurrean denbora gehien iraunduen 21. mendeko abestia da. Ulertezina da, baina bai, egia esan. Eta oso bestelako estilo batean, gaurko egunez 1984an Nirvana bere azken kontzertua eskaintzen ari zen Munitzen. 3.000 pertsona joan ziren kontzertu hartara. Argindar gabe geratu ziren eta abesti batzuk akustikoan jo zituzten. Urtebetetze gehiago, gaurko egunez, 1980an Miren Amuriza bertsolaria jaio baitzen, zorionak bigarren kafetik Miren. Banik atzera egingo dut, 1985 Urte hartan, gaurko egunez, Joseba Larratxe jaio zen. Josebizki margolaria. Epa, urte berean eta egun berean, Charlotte Delbo hil zen. Delbo idazle frantsesa izan zen, Frantziako erresistentziako kide eta nazien konzentrazio esparruetatik bizirik ateratako lekukoa. Auschwitz-Birkenau eta Ravensbrückeko konzentrazio esparruetan ikusitakoa kontatzen zuen bere lanetan geroago. Albanu bizi, uretan bizi. Albanu bizi, uretan bizi. Dagoneko efemerideak aipatu ditugu eta gaurkoari ekin beharko diogu, ezta? Bai, adibidez, Bilbao Surf Film Festivala zariko gara, atzo aipatu genizuen, baina gaur barrutik ezagutuko dugu jaialdiko Inigo Santxoren eskutik. Eta ostiralero bezala, bidaiatu egingo dugu. Josu iztu eta etorriko da, ea ze kontatzen digun gaurkoan. Eta Kaitz Arasolarekin landareetaz ariko gara, eta horrek beti poztu egiten gaitu, ez da hoiana? Bai, noski. Kafe hutsa Jon Casamaior aktorearekin hartuko dugu. Buru belarri dabil azkenaldian Loti Ederrak antzezlanarekin. Ea ze kontatzen digun berak. Gu gara pixkat Loti Ederrak gaur. Bai, ez da gaurren, ze ostirala, astelen ematen du. Gainera, arte eszenikoen agenda prestatu dizuegu. Jakina. Bueno, Goiuri, asteko moduan gara, ez da? Nik uste dut baietz. Bai. Esan bezala, ez da posible, baina bada, ze martxoak lehenengoa du, ostirala da, hau bigarren kafea da, gu Loti Ederrak gara, eta zuekin egoteko irrikaz gaude. Zuekin Oiana Maritorena Genbe. Egunon. Zuekin Goiuri Ezeiza Arandia. Ni neu, egunon.
tira, Oiana, 15koa eman digutela koreografian. Tope, ze poza eta ze konpenetrazioa. Hola gustoa ematen du. Gaurkoan, rekord guztiak apurtuta 15koa emango dizuet. Apa, Yuri! And pour it into me. Let's let bygones be bygones and throw it all away. You're my lover. I wanna hear you say. Horrela bai, ostirala hasteko modu ederra, hilabetea hasteko modu ederra, horrela bai hasi gaitezke benetan bigarren kafea, kafeinarik gabe, Hoxe! baina koreografia zoragarriarekin. I could be a doctor and I could be a nurse. I think I see the problem. It's only gonna get worse. A midnight medication. Just show me where it hurts. I need to rock you, baby, before your body bursts. Let me work it out. Ba, esan bezala, bigarren kafea da entzuten ari zaretena, bigarren kafearen 736. saioa, martxoak lehena du, bai, iritsi da martxoa, azkar batean, goizak 10:16, eta Miley Cyrus eta Pharrellen Dr. Work It Out abesti berria entzuten ari gara. Don't waste my damn time. Are you on the fence? I'll slip but I won't slide. Don't gotta be forever just together for the night. I feel like working it out. Is that something you Eta zer, Oiana, kontatuko diguzu? Kontatuko diguzu zer maite duzun? Bai, kontatuko dizut, baina nik uste abesti honi ere koreografia aurkitu barko geniokela edo asmatu, Bai, ezta? bai. Egun baten hemen txegeatuko gagu biok dantzan. Vale, perfecto. Baina igual itzalita beste guztia, Vale, perfecto. Eta gero egingo dugu egun batean erakustaldia. Eta Vale. ja zenota ematen digun indiokerrek. Vale, perfecto, oso ondo, zoragarri. Baina nire maite dut nahi duzu, ezta? Noski. Bai. Ba begira, maite dut duela pare bat aste, Donostiako Katalunia enparantzan, bueno, nik horra aparkatzen dut, eta gora igo, eta hor ikusi nuen gizon bat, Elizari begira marrazten. Jota, izugarrizko plazera eman zidan, ez, berari begira geratzeak, eta nola gozatzen zuen ikusteak, eta seguraski, bai, zer sentitzen ariko zen pentsatzeak. Eta hortik aste betera berriz ere topatu nuen pertsona bera marrazten, baino beste leku, Donostiako beste leku batean, Victoria Eugenia ondoan, eta uste dut Maria Cristina Hotela ari zela marrazten edo. Jota, eman zidan, transmititu zidan hola lasaitasun bat, eta bai, barrena hola lasaitu zidan bezala, eta kriston plazera sentitu nun pentsatuz bera zenbat gozatzen ariko zen. Eta maite dut ez, jendea kalean ere gauzak egiten ikustea, kasu honetan bera marrazten ari zen, edo dantzan ikustea jendea, edo antzerkia egiten, edo zerbait ez gozatzen, ez? Kaleak ere uste dudalako, gure egin behar ditugula. Eta bai, gizon honi, muxu bat, edo besarka bat bidaliko nioke, ez dut berarekin hitz egin, baina kaso beste naiz baita opatzen dudanean, esan egingo diot, gustatzen zaidala bera hor Donostiako txokoetatik marrazten ikustea. Ze polilla. There's a tornado in my city, in the basement. That shit ain't pretty. Rugged whiskey, we surviving. A red cup kisses, sweet redemption, passing time, yeah. Ooh, one step to the right, we headed to the dive bar we always thought was nice. Ba, nik maite dut eza daukat, Oiana. Bai! Bai, maite dut eza daukat, sekretu bat aipatu behar dizuet, ez hain sekretua baino, bai, gaur enator oso pozik, Oiana. Ez? Ez. Bueno, eta ea lortzen dugun hori konpontzea edo, zer? badakit gainera jendea eserretu egingo dela, esan behar dudanarekin. Bai? Bai. Baina esan egingo dut. Oso ondo, Vale. hori ondo irutzen zait. Ezin dut, ez dut, aguantatzen, gorrotatzen dut, baino egunean desagertuko balitz oso pozik jarriko nintzateke, nire bizitzako ametxetako bat izango litzateke, gauza honen desagerpena, nazka ematen dit, amorrua ematen dit, ez dut ulertzen, ezin dut gehiago, kokoteraino nauka, futbolak. There's a heat wave coming at us. Too hot to think straight, too cold to panic. All of the problems just feel dramatic.
ezin dut gehiago, badakit oso pozik daudela Euskal Herritar asko, atzo atletikek zerbait lortu zuelako, ezakit oso ondo zer, baino partida garrantzitsua omentzen eta zerbait lortu zuen, eta bueno, jendea oso pozik dago, begira, haupa zuek behon deizuela, ez dut aguantatzen partida guztietan, behintzat tamaina honetako partidetan ikusten ditudan irudiak. Jendea, bata besteari bultzaka, bengalak, oiuak, loloismo hori, gainera, hain lotua maskulinitatearekin, zeharo maskulinoa da, loloismo hori, espazioaren hartze hori, eta okupazio hori, eta eske benetan odola irakiten jartzen zait, eta gaur ere ikusi ditut atzoko irudi batzuk, zale batzuk kristalezko manpara baten kontra ukabilekin jotzen, oiuka, futbol zaleak bata besteari elkar oiuka, esan bezala loloismo hori, oiuak, zarata, sortzen den guztia, dispositibo poliziala sortzen dena inguruan, eske dena egiten zait nazkagarri eta gauza bat esan behar dizuet. Zuek uste duzue? Ez, baino, hemengo taldeen zaleak ona gara, ez, eta gainera ez dakize ondo portatzen gara, eta hemengo intxada, kristona da, eta hau ez da, ez dakit nungo Espainiar estatuko ez dakize partidoko naziak bezala, hoiek ez dakize taldeko zaleak nazi batzuk dira, edo beste oalderagoko talde honetakoak bai direla oso brutoak, eta beti movida lortzen, ez. Kariños, zuen taldetakoak ere bai, zuek ere bai, talde hauetakoek ere bai, gure talde diren hauetakoek ere bai, zuek ere horla jokatzen duzue horrelako partidak daudenean. Beraz, eske begiak ireki pixka bat, Eta jazta, hori. Ezin dudala futbolarekin, eskerrik asko indiguker, narekin bat ator. Eta ni ere, nik uste dut gaur, mai honetan, kafezaleak ez izateaz gain horretan ados gaudela. Eta nik onartu behar dizut aurrekoan Errealak galdu zuela ikusi nuenan urrengo goizean. Irribarre pixkat egin nuela. Batez ere ez Erreal zalea naizelako, edo ni Errealaren alde hon naiteke, baina nik futbola ez dut jendeak bizi duen bizela bizi, eta amorrua ematen dit jendeak aldatzen duenean bere bizitza horregatik, edo umore aldatzen zaionean benetan herriko taldea galdu duelako, edo nik uste dut gehiegikeria bat ere badagoela atzetik, eta are gehiago, orain jokatzen ari diren txapelketa hau errege kopa da, eta gero horre kontra esan hoiek ez erregearen eta monarkia eta hori guztia, baina gero futbola tartean dagoen dena aztu ere egiten dugu, ez? Eta hori ere, faltsukeri hori ere, uste dut ez dela bat ere, ez dela bat ere egokia. Eta zurekin guztizado sortzen den hori guztian, ikatzo ikaslekin ere hitz egiten nuen, txikiekin, eta galdetzen nien ez, futbol zaleak ote ziren, eta asko nola hasten diren espresatzen, eske honek egin dio besteari, eta nola ponpun, eta 10-9 urteko umeak hasten dira, berai bazu hasten zinen, lololoka, joka, eta esatezu, hau da, transmititu nahi dugun balorea ere, ez? Hau dira balore horiek, orduan guztizado zurekin, nenekien zer esan bertzen nuen, maite dute zaurretan, baina ikusi zaitut hor pizten, eta ezin dut, hemendik diote, iragarkiak esaten duen bezala ez da sagardoa zuzara, kasu honetan ez da futbola zuzara, eta horrekin ere guztiz ados nago, eta bada beste gauza bat, eta honekin ja amaitu egingo dut, horrengo gonbidatu ipaso eman berdiagulako, baina ez zait bat ere gustatzen, edabide batzuetatik sustatutakoa dela badakit, baina ez zait bat ere gustatzen provinzialismo puntu hori. Hau da, nola sustatu den, ez dut edabidea esango, baina edabide batek berezik nola sustatu duen Reala eta Atletiken aurkako provinzialismo hori, jendeak orain nahiago duz, ni realtzalea balin banaiz, eta Atletikek Barsaren kontra jokatzen balin badu, nahiago dut Barsak irabaztea, ze Atletiken kontra egon behar naiz bai edo bai, ze ni Gipuzkoarra naiz eta beraiek Bizkaitarrak, provinzialismo horrekin ere ezin dut, postu beharrean denok euskaldunak garelako, ez etxaiak izan bar gara, jazta, barrenak ustu ditut, bota detena, futbolak nazka ematen dit, baina horrela, nazka, baina hitz larrietan,
Eta, benetan azkeneko gauza bat. Azken urteetan posten ari gara emakumeen futbolak gizonezkoen futbolaren borantz hartzen duelako eta mailara igotzen ari delako eta uste dut ez dela bat ere pozgarria, ze emakumezkoen futbolean erreproduzitzen ari gara gizonezkoen futboleko jarrera toksiko horiek, maskulinitate toksiko horiek eta emakumeen futbola, gizonezkoen futbolaren mailara igo beharrean agian gizonezkoen futbola jetxi egin barko litzateke eta honekin bukatzen dut eta barkatu. Ez, futbola natzka amateita. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Ratian, bigarren kafea. This ain't Texas, ain't no hold'em. So lay your cards down, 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 down. So park your Lexus and throw your keys up. Stick around, round, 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 round. Azken egunetan itsasoan olatu ikusgarriak ikusi ditugu. Askok pentsatuko dute olatu horiek hartzeko uretan sartzea astakeria bat dela eta beste batzuk berriz neoprenoa eta taula hartu eta itsasaldirik gordinenaren bila ibiliko dira. Olatu handienen bila. Baina lasai, ze surfaz gozatzeko busti beharrik gabeko proposamenak ere badira. Eta horietako baten inguruan hitz egingo dugu segidan, asteazkenean hasi, eta igandera bitartean Bilbao Surf Film Festival egiten ari dira, eta surfaren eta surfa inguratzen duenaren ingurukoen berri izateko aukera pare bada eskaintzen digu jaialdi honek. Egun hauetan, Bilbao inguruan ikusi ahal izango dugunaren berri modu zehatzagoan izateko, Bilbao Surf Festivaleko kide den Inigo Sancho gonbidatu dugu bigarren kafera. Eta hementxe dugu da, beraz, egunon Inigo? Kaixo, egunon Juri eta talde. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, azkenengo preparaketakin eta pixka toperaino gauz. De hecho, ikusiko dozue jende hemen atzetik pasatzen. Galdera tekniko txorra bat. Ikusten da ondo taula edo ikusten da aldrebes? Osea, irakurtzen da surfing festival edo? Ondo ikusten da. Irakurtzen da Vale. festival, bai. Eske egon naiz egiten reflejo hori eta ez nekien ikusten zen ala ez. Ikusten dugu. Gainera ederra da taula hori. Bai, binilatzen dugu urtero taula bera, jartzen dugu jaialdiaren irudia. Bai. Azkenean surf jaialdi baten, roll-up bat edo erabili beharrean, hobe da taula bat. Erabiltzeko modukoa da, itsasora sartu daiteke taula horrekin edo apaingarri hutsa? Printzipioz bai, falta dira killak eta hori, baina gainera taula nahiko on bat dela esan dute surflari batzuk, rollo me la llevo, baina ez, badeko tamen kandauta. Baspare. Atzo aipatzen aritu ginen, pelikula batzuk, sinopsi batzuk irakurri genituen, aipatu genituen euskal ekoizpenak, baina filmak ardatz izan da ere askoz gehiago da jaialdia, ez da? Konta iguzu? Bai, azkenean film jaialdi bat da, baina jardunaldi asko gehiago dauz, eta surf jaialdi bat da, baina surf baino askoz gehiago tratatzen da jaialdian. Bai dekogu arratsaldero film saioak, asteazkenetik izan zela justo inaugurazio gala, zapatu arte. Baina horrez gain, badauz tailerrak, erakusketak, hitzaldiak, jardunaldiak. Atzo egon ginen getxon adibidez ikusentzunezko industriaren topaketa bat eginez, pixkatu bai, kirolaren ikusentzunezkoaren inguruan dauzen kamerak, produktorak eta hori dana, biltzeko eta eztabaidak pizteko. Eta gaur dekogu surf iraunkorraren jardunaldi berezi bat. Etorriko direla Australietik eta Ingalaterratik surf taula iraunkorrak egiten dituzten aditu batzuk, eta bilduko dira hemen pizkatitxe egiteko nola surfa bai iraunkorra izan behar dela, dena bezala. Azkenean, zuk gozatzen dozu itsasoaz, eta askotan
erabiltzen dituzun taulekin edo materialarekin, kutsatzen dozu bai, itsasoa. Ikusi ditugu 61 film daudela, asko dira. Asko dira, eta epaimaikideek horrela esan zuten. Azkenean dira, uste dut, 20 ordu guztira. Eta, karo, egon dira hor egunero ikusten filmak bozkatzeko eta aukeratzeko irabazleak eta hori. Bai, film asko dira. De hecho, uste dugu garela Europako surf jaialdirik haundiena filmei begira. Film asko dago, bai. Bai, esan. No, egin dugula filtraketa bat, azkenean aurten heldu dira 200 inskripzio, beraz, bai, moztu dugu pilo aukeraketa, baina oraindik film asko dira, bai. 60 horietatik 8 dira euskal ekoizpenak. Zer moduzko kopurua da, ze batzuetan baloratzea zaila izaten da. Agian 60 entzuten duzu eta gero 8 eta gutxi irudituko zaio norbaiti, baina gero testuingurua ulertuta 8 asko izan daitezke. Zer moduzko kopurua iruditzen zaizue zuei antolatzaileei? Kopuru nahiko ona da, beste urte batzuen baino gutxiago, baina oraindik nahiko ona. Azkenean pentsatu behar dugu beti bezala Euskal Herria herrialde txiki bat garela, eta ezin gara konporatu adibidez Australiarekin, Estatu Batuarrarekin edo Europa orokorrarekin, baina hain txikia izanez gauza oso handiak egiten ditugu eta urtero ikusten da jaialdian nola hemen ditugun filmmakerrak eta surflariak direla munduko oso topean dauzela, eta hori bai jarri behar da mahai gainean, eta aipatu behar dugu locals only esaten dena surf munduan, jarri behar dela balioan. Horregatik dekogu adibidez locals only saria filmetan, aipatzeko eta saritzeko film lokalak, euskal filmak. Daukate euskal filmek horrela zerbait amankomunean batzuetan esaten da, ez? Zinema frantsesak badu joera, isiltasunak gehiago erabiltzekoa. Film serbiarrak orokorrean izaten dira, gai sakonagoak lantzen dituztenak. Euskal surf filmek badute horrela gaien bat amankomunean edo nabaritzen dira lokal direla, edo oso desberdinak dira euren artean 8 hauek? Orokorrean oso ezberdinak dira, porque azkenean, bebai, surf film bat ez da kategoria bat. Surf film barruan dauz, drama, komedia batzutan, dauz kategoria asko. Baina bai nik ikusten duana da, hemengo filmmaker famatuenak, nik uste dut egiten duztela film oso nahiko gardenak, esango nuke. Bai, beste herrialdetan egiten dutena da, dana pizkatu igual prestatu gehiago, estenifikatu gehiago, eta hemen erabiltzen da piloa, gardentasun hori kamerarekin hitz egiten dute, porque hemen dira ezagunak bai surflariak, bai kamerak, dira como kombo bat, beraz dago hor tomaidaka hori, eta film oso naturalak eta gardenak eratzen dira, esango nuke bai. Nork osatzen du epaimaia? Lehen aipatu duzu epaimaikideek aipatu dutela, 60 pelikula asko direla eta lan karga handia dutela, baina nola aukeratzen duzu norden epaia? Beitu, aurten izan dira Paula Odriosolak, beste edizioetan aurkeztu zituen filmak, aurten ez zuen aurkeztu, beraz aprobetxatu genuen aukera hori, eskatzeko epaimaikide izateko. Azkenean da, nahiko filmmaker ezaguna surf munduan, eta bai surfaz, bai filmetaz kontrolatzen du pilo. Eta gero Edu Bartolome dela uretan dagoen filmmakerrik famatuna edo ospetsuena edo ezagunena Bizkaian, beti da uretan, surflari guztiok ezagutzen dute, eta berak ebaideko surfaren, baina ikusentzunezko ikuspuntu kombinatu hori, argazkilaria dabe bai. Eta azkenik Claudia Casado. Gurekin zuela lan pasan urtean networkingean, eta ikusi genuen zela neska gazte bat, eta neska gazte baten ikuspuntua beti izango da ezberdina, azteko eta freskoagoa, bebai, igual guk kontuan izaten ez ditugun ikuspuntu horiek, berak bai, adibidez, hori.
narratiba berriak edo egiteko modu berriak, eta jurado epaimai honekin sortu dugu epaimai nahiko anitza. Gaurko egitarauari erreparatuz gero, gaur norbaitek jaialdian parte hartu nahiko balu, kontzertu batera joan ez edo ikastaroren batean edo zer topatuko luke entzuleak? Beitu, gaur, 5:00 aurrera, ja izango ditugu prest Itzas Museumen erakusketa guztiak. Adibidez, Kike Lafuenteren aerografia taulen erakusketa bat, Maitane Etxanizen artistaren margoketak, gure surf taulak urtero egiten ditugula, binilatzen dugula taula bat hau bezalakoa, baina film honena saria irabazi duen filmaren kartelarekin, eta surf argazki lehiaketaren 10 argazki honenak direla oso ikusgarriak eta egongo direla bebai ikusgai. Eta gero, filmaz gain, irekia emango diogu surf marketari, egongo direla bertoko eta nazioarteko bai artisauza, produktuak, zerbitzuak, bai surfaren mundukoak, bai dekorazioa edo horrelako gauzak. Eta datorren jendea parte hartu ahal izango dugu tailerretan, tailer batzuk egongo direla, eta virtual reality saio batzuk probatu ahalko dituzte, baita animatzen badira surf taula mekaniko bat izango dugu, ez da toro mekaniko bat da, surf taula mekanikoa. Bai, eta momentuz ez dugu probatu, baina dirudi izango dela exitazo, nik ja errekitan da probatzeko. Eta gero bai, ez dakigu azkenean posible izango denik, baina zeuden programatuta ibilaldiak itsasadarretik. Eta izango dira posible. Izango dira posible, konfirmatuta. Pinganillotik. Bai. Primizian, azken ordukoa. Primizian, bai, naiz irratirako. Eta gero bai, gauza. Skatepark bat montatzen dugu urtero, de hecho, ja dauz montatzen, eta egongo dira erakustaldiak bai, skate eta BMX edo horrelako zerbait. Eta bukatzeko eguna, amaitzeko eguna, Laguna Guns kontzertua eta Los Tiki Phantoms Kataluniatik datorrela kontzertua bai. Beraz, egun nahiko potente eta jardunaldi eta aktibitate asko bai. Egitarau mardula esan duzun bezala, beraz ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, ze lan eta lanari zarete ikusten da, hor bulegoan zenolako bisitasuna daukazuen. Eskerrik asko gurean aurkezteagatik, jaialdi hau nolakoa den, nondik norakoak, eta hemendik animo asko geratzen denerako, beharko duzu eta kafeina pixka bat, eta... Bai, hirugarren kafearen bila. Hori da. Mil esker zuei eta supergonbidatuta zaudete etortzeko, bale? Itzas Museumera. Taula mekaniko horrena... Hori oso interesgarri iruditu zait. Oso interesgarri iruditu zait. Admiratuko zure izen ematea. Perfecto, eskerrik asko Inigo. Zuri. Aio. Meteoritoek bezala balizko ariren batetik zintzilik odeietan, etzanda odeietan
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Atsegin ditut zelai berdeak zabaltzen dituzten lehioak. Eta hemen txatean diote ahaztu egin zaigula gonbidatuari bere maite duta eskatzea, eta egia da Bilbao Surf Festivaleko Iñigori ez diogu galdetu, baina nola dagoeneko hemen dagoen txintxo gure parean eserita Josu iztu eta berari galdetuko diogu. Egunon, Josu? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo. Ondo gea? Bai, iritsi nahi zuen azken futboleko komentarioa eta esateko. Bai, eta nire nazkatu xamajan naola, eta ados esan duzuenarekin, eta bai. Horeraz, maite dut ez elkarbanatua daukagu gaurkoan. Hori bai. Eta maite dutik bai, elkarbanatzeko? Bai, igual gaur dekarreko dudan efemeridea, ez? Duela 50 urte, hemen Euskal Herrian, bidaiekin lotua, baino gehiago mendiarekin lotua, segurenik, bi espedizio martxan jarri ziren, batzuk Himalaiako Everestera bidean, eta besteak Laponiako zelaietan barrena. Nik uste, haiek aintzindariak izan zirela, behintzat garai bat markatu zutela, eta duela 50 urte oso aspaldi delako. Orain bai, maite dutak eta maite dutezak elkarbanatuta ofizialki bidaiaren tarteari hasiera emango diogu, eta nik hasteko galderatxo bat daukat Josurentzat. Bai, bota. Josu, egia da Marokora zoazela? Ez? Esan didate bazoazela? Ez, kontu asko zabaltzen dira, ez sinistu, esaten guztia. Iaz bai, urte gara jontan egon ginean, gor batzuekin, eta interprete batzuekin, baina aurten ez noa, ez. Nire akidala bintzate, norbaitek igual apuntatu nau, eta eramango nau, baina ez, nire akidala ez. Gezurra esan didate orduan. Bueno, orduan... Kaso beste bidarien bat baduzu, eta igual hor nastu eginda... Ez dakit. Ez gertaliteke area joan nahi duten batzuk, harremanetan jarri izana, hango jende batekin, eta horregatik, ni ez noa, baino beste batzuk jun daitezen bitarteko lan egin dut. Badagoelako Atlaseko jendea hemen gure artean bizi dena, eta badagoelako hemendikan area jun nahi duen jendea, eta odun, zeo beto hangoa bertakoek erakusten badigute, eta hemen bizi direnei bidea erresten badiegu. Horrek esan nahi du, fizikoki joan ezarren, Josu iztu eta presente egongo dela bidai horretan. Bai. Konta iguzu, Josu, nondik hasiko dugu gaurko bidaia? Bueno, beste gaurko bidaiara ez da fisikoa izango, ez da bizitutakoa izango da seguru asko, esan dut lehen, duela 50 urte, hemen gauza batzutan aurreratuak ginen, oso aurreratuak esango nuke, Franco ilaurreko urteak ziren, nik uste Europatik, Frantziatik hartu xamar bizitzeak, posizio ekonomiko onxamarra izateak lagundu zuela, nolabait, ez bakarik ameslari izatea baizik eta ametsoiek gauzatzea, ez? Eta giro horretan sortu ziren lehen aipaturiko, Everesteko tximiste espedizioa, 1974an, eta baitare Laponia 1974 espedizioa. Aurten, Mendi Federazioak 100 urte beteko ditu Euskal Herrian, zaletasun bat nolabait instituzionalizatu, mendia joteko joera lehenagokoa ere egongo zen, baina aurten Euskal Mendi Federazioak 100 urte beteko ditu. Eta, 100 urte asko da, edo ez da asko, segun zerekin konparatzen dan, baina, oso jende aurrerakoia izan zela, iruditzen zait, duela 1 urte, duela 50 urte, gaur egun gauzak zorionez asko demokratizatu dira, edo nor juten da, edo zein lekutara, egin ditzake gauzak
jendeari begira, ez dakit, influencer modura, hemen egon naiz eta ez dakit, 1.000 like jasotzen ditut, eta badago jende anonimoa gauza harrigarriak egiten dituena. Eta pixkat, horri buruz hitz egiteko asmotan etoan, ez? Ze hoiana, inbiditan eza? Bai, baina beti gaina placer bada Josu entzutia ez horregatzen naizula. Adi, bai. Gauzue jaio aurreko garai eta zitze egiten hasiko naiz. Hoi ba. Bueno, ni bai 16 urte nituen orduan, eta gogoan dut, nola joaten ginen, ez? Hitzaldiak entzutera, emanaldiak, prensan Pireneik aldizkari bat bazeon, mendi aldizkari bat, onduen, ni bezalako askorengan olako gauzek eragina izan zuten. Niregan bereziki, ni nabarmen egindudan bizimoduak badu zerikusia 16 urtekin, 15 urtekin, mendi elkartean, eta gero beste hainbat lekutan ikusten entzuten nuenarekin. Gaur egun alderantzizkoa gertatzen da. Gaur egun edozein jardunaldi baldin badago antolatua. Oain surfa ez, surfak gazte jende perfila ukiko duelako, baina beste edozein, ez dakit, arkeologia, natura, bidaia, amalur, ez dakit, hainbat jardunaldi, bataz besteko adina 50 urtetik oso gorakoa da, eta 16 urteko gazterik ez nik ikusten. Seguraski oso okupatuak egongo dira entrenamentuetan, hain importantea den entrenamentuetan. Hoietatik 3 den futbol entrenamentuetan, esan barko da, tolosako datua dauzkat nik, eta horrek fagozitatzen du gainentzeko guztia. Odon, gaur eguna errexagoa da noski, ameslari izatea, telefonotik edo zen lekutatik, jakin daitekelako edozer gauza, baina uste dut gauza batzuk irabazin dira eta beste batzuk galdu egin direla. Ez dut ni juzgatuko zer dan ona zer dan txarra, baina bai ikusten dut, eta gaur Tolosatik ari gara, ez? Egun hauetan, lehengo astean, Euskal Herrian ezaguna zen Roger Blasco etorreza. Berronda hogeita lagune sartzen diren aretoa lepo beteta, baina oso gazte jende gutxita, gazte jende diot, 20 urtetik berakoak, 20 urtetik berakoak, bakarren bat, atxona egin nola jungu zen igual, baina bestela ez. Eta hori, apurtzen du igual menditur, mendifilmen, Euskal Herrian egiten duen bira, nola baita herri guztietan, baina egiten den bira, eta hori igual geisten da pixka bat, bataz besteko adina, baina, hor ere, berretan, gora gehiengoa, ez? Orduan, duela 50 urte, zegoen, eta kanpo ateratzeko gogoa, mendiak izan du simbolismo handia Euskal Herrian. Euskal Herrian da mundu mailan ere bai, adibidez, Europan oso nabarmena da, 1950 hamarkadan gerra ondoren, herrialde bakoitzak alegin egiten zuen bere 8.000koa igotzeko, ez? Inglesak Everest igo zuten, Britaniarrak Everest igo zuten, lehenago frantsesek igo zuten Annapurnalen 8.000koa, baina Italiarrak, Austriarrak, Alemaniarrak danak zebiltzan leian ean nork jarriko, mendi tontor garai batean, beraien bandera. Piskat, reivindikazio politikotik asko zaukan. Da uste Euskal Herrian ere ara gertatu dela. Tximiste espedizioa, nialtziden da 74ean, antolatu balimazan, horrek esan nahi du, aurretik, zebiltzala, handeta izan zen espedizio bat, 1977an, Euskal espedizio bat, handikan gutxira, oain bezala ez, oain baino askoz komplikatuagoa, baimenak lortza izango zen, Txomin Uriarte joan zen, 1971an bertara, eta pentsatu zuen baimen bat lor zitekela, eta orduan espedizioak bakarra izatezan udaberrian, eta beste bat udazkenean, osea, Montzoi aurretik bat, eta Montzoi ondoren beste bat. Beraz, finantzazioa, kasu horietan? Bai, hori xaipatu behar nuen, espedizio batean, edo bidai proiektu potolo batean 3 atal daude, ez bat izango litzake,
administratiboa, baimenak, paperak, ordun oso komplikatuak. Bestea finantziazioa, eta finantziazioa izan zuten kasuntan errezena. Zeren Juan Zelaia izeneko enpresari oinatiar batek, orduan tximist pila fabrikatako nagusia, eta beste gauza gehiago ere bazituen, berak konpondu zuen finantziazioa. Irakurri berri dut, Antxonito Gizan liburu ikaragarri batean, 14 milioi peseta kostatu zala, baina garai hartako 14 milioi diru asko zan. Asko. Todon, beraiek zailena izan zitekena konponduta zeukaten. Paperak lortzea, baimena lortzea, pentsatu bezain zaila izan zen, eta gero ja, bioiek eukita ja, antzerki taulara jotzi zatu. Kasuntan, Himalaiara. Bueno, oain ja badauzkagu, antzesdea badaukagu publikoa, badaukagu argiak eta soinua dana. Baina, oain, hasten da zuzeneko aktuazioa. Eta hori garai hartan zan, oain bezain komplikatua, oain baino askoz ere komplikatua. Bata adibidez da eguraldi iragarpena, hori da bat, ez jakitea eguraldi datorren, gaur egun horrek asko errezten du, inork ez du alperrikako saiakeraik egiten eguraldia txarra baldin badago. Aldiz ona baldin badator, aurreratu liteke pentsatuz txarrakin ateako naiz, baina bihar ona egin behar badu, egun gehiago aprotxatu egu. Bestea da, orduko inkomunikazioa, duela denbora gutxi, tximiste espeditioko batzuk elkatu ira Tolosan, eta uste aurteleku gehiagotan omenduko dituztela, joan zirenetatik batzuk hil direlako adinagatik, eta beste batzuk bizi daudelako 80 piko urterekin. Eta kontatzen zuten ez, espedizioko berri nola bidaltzen zuten, hango xerpa mutikoz korrikalari batekin, beko aeroportura, handikan aeroportutik avionetan Katmandua eta handik telegrama edo korreo normalez etxera. Esan nahizun, oantxe egin duguna idatzi eta etxera bidali, eta seguro asko 3 aste beranduago irakurriko zutela etxean. Osea, gaurko orain dela etxean irakurriko dutena martxoa amaieran, ez? Horrek sortzen du, seguro asko, besterik ezagutu ezpadezu horre sortuko du kriston poza, hori esan bada. Hori orain neurtuta horre sortuko liguke kriston. Ezin egona. Baina ezagutu bada garaian garaiko, eta guain juzgatzea nik ezingo nuke, ezingo nuke lasailo egin jakin gabezta izan. Baina orduan, horrela zen. Hori zen ezagutzen zenuena, beraz. Aizpa jute zaizu neskame Parisea, baren behar ez ezu jakingo, telefono aldimokazu ere, oso garestia. Daukazu osaba hartzain Ameriketan, beste hainbeste. Dana horrela zen garaian, mendian, agian onartuagoa, zeren ez zeuden etzian kalean da pixutan da bizizan jendea postetxetik gertu, bezik eta postetxetik berez nahiko urruti. Ustet hori orain neurtzeko jarri behar dela orduko kontestuan, ez bestela. Eta segura asko emendikan 50 urtea, gaurko egunak jarri beharko da gaur egungo kontestuan, bestela gure buruen gainatuko genuke. Ondun, ez dakit jendearen, izenak hemen dauzkata puntatuta, bate ezagunak ingo zaizkio, baina, horien artean zeuden, Juan Ignacio Lorente, hau Gasteizkoa zan, bera medikua, Luis María Balde, Alfonso Alonso, Juan Cortázar, Juan Carlos Fernández de la Torre, Ricardo Gallardo, Rodolfo Kirch, Ángel Landa, Paco Luzarreta, Ángel Rosen, hau da gaur egungo mendizalea Juan Vallejoren aita. Luis Mari Santeola Zagutia, Felipe Erdarte, guendik aktiboan dagoena, Julio Villar, Petrel eta Fontua, eta Fernando Larruquet eta Ángel Larma zirela zinemagile eta horiek gerora intzuten dokumental bat eta pelikula bat. Osea, 74ko espedizioan ez ziren gailurrera iritsi, eta 80. espedizioan, 80. urteko espedizioan orduan bai iritsi zirela gailurrera, eta orduan bai egintzela pelikula bat, agure berez, komertziala, bi espediziotako irudiekin. Osea, besan ditudan izen guzti hauek, duela 50 urte, baldin bazituzten, bere sasoirik ogarerik onenean, 25-25 urte bitartean, 80 urte bultan dagoen jendea da.
Eta hori da, Everesteko tximiste espedizio famatura. Baina ekarri ere beste testimonio bat, garai beretsuan, oain txegunotan 50 urte, beste batzuk Laponiara begira zeuden. Osa batzuk zeuden ekialdeko lurraldetan 8.000ko gailugari begira. Eta beste batzuk zeuden Europa iparraldean, han ez dago mendi alturik, han horizontari begiratzen zaio aurre egiteko. Eta hor ziren beste 6 gizonezkoak danak, hori ere aipatzen da, aipatu beharra dago, orduko, hoi ere kontestuan ulertzeko da. Gerora, adibidez, Naparrak izan zirela horretan oso aintzindari zen, 3 urte beranduagoia espedizio batzutan juntzian Pili Ganuza, Trini Cornellana juntzian, eta horiek oso gauza anekdotikoa da, baina garaiatan oso importantea ere, bai, bidea, askori bidea iriki zietelako, bai Trinik eta bai Pilik, eta gerora Amaiak eta beste Josunek eta Edurnek eta barez. Espediziarekin batera koinziditu zuen Laponia espedizioan zeuden David Fernández, Jose Luis Lekuna Gorri eta Antxon Andres Iroie Tolosa Grazian, eta gero Jose Mari Rebollar, Mikel Zabala eta Alfredo Feliu. Eta 6 horiek egin zutena zen, Laponiari buruz hitz egin dugu ez dakit, askotan, gehiegitan ez dakit, askotan bai bintzat, joan ziren bertara, abioiez, batzuk horretu zuten, salopet edo eskiproba famatua, da mundu mailan egiten den eskiprobarik luzeena, partaide gehien duena, eta beti martxoak lehen igandean ospatzen da, osak datorren etzi ospatuko da. Eta area juntzian batzu bertan probartan partatu zuten, eta gero ja Laponiako zeharkaldea hasi zuten. Laponiak inbidiak pixka bat gehiago ematen dit, Himalaiak baino. Bai? Bai. Ez dakit oso ondo. Agian Laponia inguruan ibiliden lagun bat dualako dela gutxi ibilida, eta orduan freskoago dauzkat bizipen horiek, eta... Freskoago seguro. Bai, hori samaz. Bai, ni beti txantxetan esan izan duet, leku hotzak, Laponia, Alaska, Groenlandia, Laponia, lekutza nola burua berotzen didaten. Hori esaten duen beti. Lekutzak guzet zaizkizuta esaten duen. Bai, eta burua berotzen didate, eta mapa bat aurrean jarri ezkero, eta lagun batzuk, eta aurrena mapa bat, gero egutegi bat, eta gero joateko moduko lagunak, ez? Baina uste, Himalaia askoz, Himalaian trekinak egitea askoren esku dagoela, eta oso eskeroneko bidaia izan litekela, bertako jenarekin harremantzeko aukera, herri biltzeko modua delako, eta ja goi mailako mendi aktibidade bat hori ja askoz jende gutxiagoren esku dago, selektiboagoa da, arriskutsua da, noski. Baina bestela Nepaleko esperientzia bat oso polita izan liteke, mendian ibiltzearena edo hango monasteria bisitatzearena, edo hango egoera ezagutzearena. Nik uste gainera, gauza bat daukagu alde, beti askotan hemen aipatzen duena, herrialdea beraz batekoak garenez, Nepal bezalako herrialde pobre batean, oso pobre batean, ibili gaitezke, erosotasun minimo batekin. Aldiz Laponiara, Laponia Europa da, Europa iparraldea, asko identifikatzen ga, Laponiakin, kulturalki, lau herrialdetan banatuta dagoen, lau estatutan banatuta dagoen herrialdea delako. Eta gero, ez dut Rusia aldeko Laponia ipatuko, Kola peninsula, baizik eta Finlandia, Norvegia, Suedia iparraldea. Horzer dago, daude paraje zoragarriak, jendea ere bai, eta gero dago, garestia dela. Gu bezalako, hemen bezalako prezioak edo garestiagoak leku guztietan. Zerk merketzen du leku bat, bidai bat? Austeridadeak. Eta zerk egiten du... Konturatu gabe, Amaikak. Amaikak dira,
Eta ari ginen gu espedizioa gora eta bera, eta 11ak dira, eta azken ordua ezagutu behar dugu, azkar batean pasa zaigu, baina naiz irratiko estudio zentraletara goaz, oinaitz aizpuruk ea zer kontatzen digun entzutera. Egunon oinatz. Egunon bai, ez dakit, hobeto den Himalaia edo traktoreak, zuek erabaki zein den gaurko albistea, agian hobe Himalaiara joatea, traktoreak ditugulako gaur albiste, kontua da, Gipuzkoan dakizuenez, 3 zutabetan aterata, eta enba sindikatu deituta, atera direla, Legor eta Oriotik eta Errenteria horretatik, honetan Donostia erdialdean daude, eta gaur Miramongo parke teknologikora joko dute, ordu eta erdi barru bertan adierazpenak egingo dituztelako eta ordezkaritzarekin batzar nagusiko ordezkariekin elkartuko direlako euren aldarriak jasotzeko. Noski horri begira ere bagara Donostia erdialdean bazaudete, beraz pazientzia ulertu nekazal sektoreko ordezkariek ere euren aldarria dituztela esateko. Beste kontu bat, eta atzoera aipatu genuen, dakizuenez, Xuar Bilabonako gaztearen auzia dugula ahotan azken orduetan, eta batez ere Bilabona Amasako plenoan gertatu zena. Gaur, Xuar Herri Plataformak erantzun egin dio, Arantzazu Rojo, Eusko Alderdi Jeltzaleko zinegotziak osoko bilkura hartan adirazitakoari. Foam jaurtigailuak ez zirela kasualitatez parranda giroan zeuden gazteen buruetan erori, Arantzazu Anderea halaxe aurpegiratu du ohar bidez Xuarren aldeko plataforma horrek, dakizuenez, Rojok filtrazio bidez Erkoreka buru duen sailaren kontuak esan zituela pleno hartan, alegia Xuar zauritu zuen 16 urteko gaztea, baina errebote baten ondorio izan zela eta etzela zuzenean bere kontra jaurti, protokoloak ere egokian bete zirela ere argudiatu nahi izan du horrela ertzaintzak, eta hala horrekin haserre mintzatu da, kasu honetan aipatzen ari garen Xuarren aldeko herri plataforma. EAJak Tolosako auziaren inguruan harturiko jarrera lotxagarria dela adierazi du eta Arantzazu Rojok asteazken iluntzean Bilabonan pleno aretoan esandakoak astakeria publikoki salatu nahi izan dituela dio plataformak, foan jaurtigaiak etzirelako kasualitatez handerrepentean agertu. Pleno aretoan zeuden herritarren, familiaren eta Xuarren beraren begia amorru malkoz busti zituztela egoera lokazteko erabili zituen hitz iguingarri haiek gibela behar da gero. Hitz horiek, hitz gogorrak behintzat Eusko Alderdi Jeltzaleko Amasa Bilabonako ordezkarien aurka esandakoak tonu haserrean, ez da gutxiagorako ere, han bertan entzun zenari erantzuna izan diotelako ohar bidez. Eta Himalaian bezain besteko hotza ez dakigu, baina, asteburuan badirudi gaurtik aurrera negu giroa bere izitorriko dela, biztan da neguan gaudenez, martxeko lehen asteburuan euria ekaitza eta elurra espero delako, beraz adie eguraldi ezegonkorra, batez ere bihar eguarditik igande eguardira bitartea temperatura jaitsiko da, euri egingo du, txingorra ere egin lezake, eta baita elurra jaitsi egingo da, beraz, atertzera egingo du igande arratsaletik aurrera, elurraren mailak ere gora egingo du, baina hori, bihar eguarditik igande eguardira bitarte behintzat, berriz ere, negu giro beteko eguraldia izango dugula horixe, kontatzeko genuena, hemen Donostiatik. Negu beteko giroan jarraituko dugu guk hemen gure espedizioekin Josu gaixoa moztu egin behar izan dugu eta azken ordua ezagutzeko, baina hemen dugu oraindik eta Josu zuk esango diguzu ea jarraitu nahi duzun, urrengorako utziko dugun edo zer egingo dugun, ze denbora zondo gabiltza, zu ondo bali zabiltz, jarraitu dezakegu. Ez dakit bakarren bat igual zai daukazue edo ez. Ez. Pixkat. Jarraitu dezakegu, ez da? Oso ondo, austeritatea izan da, aipatu dugun azken kontuaz ari ginen, ez zela, gu bezalako herrialde aberats batetik nora joan, horrek baldintzatzen duela guztiz esperientzia eta bidaia, eta ari ginen Laponia garestia dela, eta hor truko bakarra austeritatea dela. Bai, merke ibiltzeko almena, berez entrenatu daiteke. Zeuki daiteke dirua eta gero gutxi gastatu zibili. Gutxi bali maukazu asko gastatu zibiltzea ezinezkoa da. Bizikleta bidei bat izango litzateke austeridadearen eredu. Badaukazu zure garraio bidea, badaukazu zure gorputza indar sasoi puntu bat euki ezakezu eta jateko beharko dezu, etxean jateko bat dezun aina edo pixka gehiago. Eta bada modu bat jendakin harremantzeko eta, mekanika simplea,
matxura txiki batek ere aukera ematen du bertako jendearen laguntza jasotzeko, asko kertuko balia gauzak ere autobus baten sarliteke bizikleta. Nik uste bizikleta izango dela austero bidaiatzeko, bueno, oinez bidaiatzea litzateke noski simpleagoa, ez? Eta, bueno, bizikletaz pixkat, segurazko bizikletaz baldin mazaude Tolosan, nik aipatzen dut Tolosa mendik ari gabelako. Esaten maizute oinez etorrita 5 kilometroa hor berrobin bada hola aterpetxe bat, 5 kilometro, ez di asko kotxe zuteko. Bueno, badia batzuk bizita zuteko, baina oinez zuteko ordu buta gehiago da. Horrek mugatzen ditu aukera batzuk. Eta gero da urte garaia Laponia ipatu duzu jungo zinatekela Laponiara. Laponiak badauzka uda, eguzkia, argitasuna, jende asko joaten da bertara, Laponia eta ipar lurmuturra Norkap edo Cabo Norte deritzen hori badelako nolabait bidaiarien mekantzeko zerbait, odun jende asko joaten da bertara. Ez da, 100 autokarabana, milaka furgoneta, motordunak juten direnean, zailagoa da bertako jendearekin harremantzea. Zailagoa ez, superbertura junda berdin erosiko ezu, baina neguan bizikletaz eskiz piragoa ziristeak ate asko irikitzen ditu. Eta ni normalean ibil naiz, olako, baita ere autobusez jendea eraman izan dugu, baina gu gure kabuzibili garenean, modu austeroan, hoiesek izan dira ate asko irikitzeko forma, hola jutea. Talde txikia izatea ere bai, ez oso handia, eta beste batzuk defendatzen dute bakarrik bidaiatzarena, bakarrik bidaiatzeak noski ez bazea olako asozial raro, olako insoziable bat, segurazko bakarrik jute bazea gehiago harremanduko zea bertakoekin zen. Launeko talde sendo batek taldea indartuko du, eta takiston parrak, eta takiston afariak, eta mus partidak egiten genituen, baina igualetzea bertako jendearekin asko harremandu. Hori ere, batzuntza bidaia da paisaia, beste batzuntza da argazkia, beste batzuntza da hemen agota adieraztea, eta beste batzuntza da bertako ezagutzea. Eta ez dauka zertan proportzioa gorde beharrik, ezagutzak eta zabaldu behar izateak, edo alderantziz, seguru badabilela oraintxe bertan jendea, ez dakigun lekuetan bakarrik beraien bizimodua bolada bateako bintzat, bidaia izate aukeratu dutelako, eta, hori ere oso errespetagarria. Duela 10 urte, orain topatu dut, Bartzelonako Albert Casals izeneko nerabe batek, bera gurpildun aulkian zegoen, eta bere ametsa bidaiatzea zen. Eta 16 urterekin, gurasoek azkenean, ez dakit astuna izango zen mutikoa, ze azkenean esan zioten, segi. Eta pentsatzen dut ez zela erabaki erreza izango, ez? Ze bakarrik bidaiatzaz ari ginen, eta bakarrik bidaiatzeak, sortzen ditu nolabaiteko kezkak, pentsa bakarrik bidaiatzak gaina gurpildun aulkian zaudenean, eta pentsatzen dut nahiko kezkatuta hemen familia eta lagunak geratuko zila, baina bera pozik mundua zeharkatzera joan zen, eta sekulako historiak gero liburu bat argitaratu zuen, eta sekulako historiak kontatzen zituen, eta uste, ez dakit, aian irratian noizuait kontatuko nuen, baina bereziki, bitxia iruditu zitzaidan kontatu zuen, okerez banago Mongoliako monastegi batean gertatu zitzaiona. Berak esaten zuen, zuk dirua eskaintzen baduzu, ez? Hotel batera joan eta zenbat gaua zenbat da. Orduan, zu ari zarela erabakitzen ordaindu egin behar duzula. Joten balin bazara eta eskatzen balin baduzu lo egiteko doainik, aukera hor dagoela, agian utziko dizute doainik lo egiten. Eta orduan berak hori egiten zuela beti. Ez zela inoiz joaten hasieratik ordaintzera. Eta Mongolian, monastegi bat zegoela eta tejoka area iritsi zen eta esan zuen. Lo egiteko leku bat behar dut, gau bakarra izango da, ez dut besterik behar, eta esan zioten. Begira, hemengo monjeetako bat duela gutxi hilda,
bere logela utxa dago. Hemen dauzkazu giltzak, bai, 50 giltzako hemen eman zioten horrela giltzarapoa, eta esan zioten hori bai guk zereginak dauzkagu, zuk probatu beharko dituzu. 50 giltza hauek jakiteko logela hau ze giltzak irikitzen duen, ze guk ideiarik ez. Eta berak esan zuen, ez dagoet beste zereginik hemen geratuko naiz, eta 8 ordu pasa behar ditut, 8 ordu pasako ditut. Hartu zuen, eta lehenengo giltza. Eta ura zen. Hartu zuen, edo ezen giltza, eta ura zen. Eta hain harrigarria izan zen denentzat, bertako monjeek pentsatu zutela reenkarnazioa. Ai, ama. Izan behar da, honek, ze hemen 50 giltza daude, bestela ezinezkoa da asmatzea, giltza betenako antzekoak dira, lehenengoan asmatzea logela ontako giltza hau zela. Eta orduan pentsatu zuten, gure lagun, duela gutxi, hilberria den gure laguna, hemen reenkarnatuta gurpildun aulkiko eta hile berdeko nerabe katalan batean. Eta orduan hilabete pasa omen zuen. Benetan. Ez ziotela uzten joaten. Zaten zuen, eta ja hartu ninduten, beraien lagunura izango banintz bezala, eta antxe azkenean, gau bakarra behartzen, eta hilabete pasa zuen. Banekin, gazte horren historia 16 urte zituela nola abiatu zen, berez, nahiko muga bada, kurpildun aurki bat, bidaiatu izan dugu lagun batekin, Ameriketan Antxon Artzakin bidaiatu genuen, beha kurpildun aurkian zegoela. Egia da gurpildun aurkian joateak ere ate batzuk itxi egiten ditu, eta beste batzuk ireki egiten ditu, hori askotan komentatu izan dugu emakume izatea bezala. Leku batzutan bakarrik ibiltzeko beldurrez ibiliko zea, arrisku gehiago noski beharko etzen dituzken egoerak pasa beharko dituzu, baina bestera batea iritsi zaitezke errazago gizartearen zati batea, Nepaleko sukalde batea, edo ez dakita zaindegi batea, edo jangela batea, ez? Honen kasuan, nahiko, ez dut imaginatzen, uste nahiko habilidosoa zala, eta holako erakusketa modukoak egite zitulare gurpildun aulkian, etzun zirkua egiten, baino jende askorentzak gauzagarriak egite zituen da, diru pixkat ateratzeko aukera zeukan. Eta ez nekin, ze hori, monasteiko histori hori, baina niri ze pentsa emango liake, hemen bizitza monjaren reenkarnazioa kurpildun aurkian baldin badago, esan nahi du, bere bizitza terrenalean, igual ez zuela oso bizimodu zuzena izan, reenkarnazioa, olako balimada, bintzat, baina, egia da ate asko irikitzen ditula, eta horretarako ez dela hizkuntza maila altua behar, ez da askotan jarrera kontua dela, nik uste dut, nik bidaiatu izan duen, ni baino asko zobeto, ni baino asko zobeto inglesez hitz egitea ez da zaila, baino oso ondo hitz egiten duen jendea, eta gauza lortzeko orduan lotako garaje bat edo beste zozer ez, hori lortzen da ez hizkuntza mailakin, lortzen da jarrerakin, eta lortzen da, lagundu, zertan ari dan lagundu, aibalimada egurra biltzen, hortan lagundu, edo aibalimada txapintatzen, berdin, eta, ingles maila alteuki ezakezu, behar bada inglesa hitz egiten ez dan lekuetan, frantsesa hitz egiten ez den lekuetan, zure hizkuntza maila altuak nabarmen uzten du, bertako berea ez dan ingles maila bajua, odon, hori ez da inola zere bentaja. Asko zobeto moldatzen ez Nepalen inglesez, Pikadille zirkusen baino. Asko zobeto frantzesez Senegalen, Montpellierreko batean baino. Hizkuntzak ere, hizkuntza bakarrik ez du ematen komunikatzeko gaitasuna. Horre bakarrik ez lagundu dezake, noski, baino ez da beti, ez da torbat. Hizkuntza maila eta komunikazio gaitasuna. Mezu horrekin esango diogu agur Josu Izuetari, bidaiatzea ere badela jarrera kontua, eta asko eskertzen diogu gaur gurean ekarri dituen historio etxo hauek ekarri izana, eta asteburu ona opa dizugu, Josu. Eskerrik asko. Hurrene arte. Friends I've always known, take me home, back to the place where I belong.
Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak lasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgowko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, osea. 10 urte zentsatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lontzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan umezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Tipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten dutalarik behar duzu sofritu, eta behar ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Naizen badugu tresna oso ederra, artefaktua izena duena, etorkizuneko artefaktua, eta bertan azken urteetako egunkarietako azalak begiratu daitezke eta ikus daiteke, gaurko egunez zer kontatzen zuten egunkariek, eta oso bitxia da batzuetan oso albiste antzekoak direlako, egun hartan argitaratutakoak eta gaur egun argitaratutakoak, izan daiteke agian ez dakit Oiana, sekulako elurtea Gasteizen. Eta hori izan daiteke 94ko egunkariko azalekoa, eta izan daiteke pasaden urtekoa. Aurtengo ez dut uste, ez dugu oraindik. Ez, aurtengoa, ez. Elurterik izan. Elitzatek izango ez. Eta orduan gu sartu gara kuskusiatzera, eta ikusi dugu gaurko egunez, hainbat albiste daudela, ez da, eta ikusi ditzakegu, bai garako albisteak, baina baita eginen albisteak, eta ikusi dugu, 96ko martxoak lehenengoa, ostirala zela, gaur bezala. Gaur bezala, ostirala zen. Eta orduan esan dugu, guazan begiratzera zera agertzen den egunkari hartako azalean, eta agertzen dira adibidez mamut dendako... Bai ama, ni joaten nintzen. Bai, joaten zinen? Bertan daude mamut dendako
prezioak, adibidez, Nesquik, Dixan, hori da garbitzeko, arropa garbitzekoa, Coca-Cola lata bat, eta prezioak noski pestatan, ez eurotan, urdaiazpikoa baita ere. Horrelakoak ez da, eta hori bitxia da, begiratzea prezioak aldera ere. Ni ez dugu hainbeste grazia egin egun hartako albiste nagusiak. Egun hartako albiste nagusia zen Nazio Batuen erakundeak aitortzen zuela, hemen, Euskal Herrian eta hemen, bereziki Espainiar estatuan, torturak egiten zirela. Laugarrenez, jarraian, agertu zen Espainiar estatua torturaren aurkako txostenean. Laugarren aldiz jarraian eta hori ikusi dugu eta esan dugu. Marka da gero horrelako albisteak jasotzea eta bueno, zenbat pentsatzen dugun, ez? Tortura hitza duela albiste horrek protagonista, baino hala ere albiste pozgarria izango zela askorentzat, ze, bueno, kanpoko eragile batek onartu egiten du, hemen askotan aipatu duguna, torturatu egiten zela kartzeletan, torturatu egiten dela oraindik kartzela askotan, eta bueno, hemen txosten batean jasota geratzen dela, tortura horiek existitu egiten zirela. Eta duela egun batzuk, naizeko etorkizuneko artefaktu honetan ere, irakurri ahal izan genuen, Mikel Sotoren torturen inguruko gaia atera zela albisteetan. Mikel Sotok berak aste honetan jarri du sare sozialetan nola eskertuta sentitzen den garai hartan hedabide bakarra izan zela gara albiste hori argateratu zuena, bere torturaren berri eman zuela eta gero kontatzen zuenez, gero zorionez kontzientzia hori edo gehiago hartu zutela kazetariek eta urrengoen torturak albistegi gehiagotan atera direla, hedabide gehiagotan atera direla, gurean gehiagotan hitz egin dela horretaz. Eta orduan pentsatu dut, agian izan zitekeela momentu ona Mikel Sotoren liburuko pasarte bat irakurtzeko. Utiko jazu diana? Jakina, gustora entzungo zaitut. Amaitu berri izanagatik ere, irreala dirudi, bizitza salbatu didan infernuko zirkuluen arteko progresio dantesko honek. Gauez, kartzeleroak orduro esnatzera etorri dira, eta bihotza galtzear egon naiz lehen zenbaketan. Paretaren kontra burumakur, tormentuaren zain, berriz ere paratu behar nintzela pentsatzean. Goiz berri batean, Elur Malutek zirimolaka hartu naute, ospitale penitentzarioko ziega aurreko patio karratu niminoan. Zutik egoteko makal, barrutedun leiho aurrean eserita, zeru itxiaren klartasuna, gorputzarekin konexio baten zantzuak. Iradokitzen hasten naiz, eta hala ere, urrengo egunetako lana, larruan ubeldura berrien oinatzak kartografiatzea izango da. Urrengo urteetako lana, tormentatu hoi zabaltzen zaigun erruaren zauria, istea izango da. Gauean, mirakuloa gauzatuko da afalostean, minaren kontinentearen kostaldearen aurrean, nire min eta doloreen oihartzuna helduko da. Mikel, Ibai, hitzak heltzen dira, konprenintzeko modukoak, birikez eta dardarez erantzuteko modukoak. Mikel Soto naiz, enfermerian nago, forentxeak ospitalizatu nago.
Eta bibak, eta txaloak, eta zaude lasai, eta zer daukazu, eta jan, eta sendatu, eta orain asko deskantxatu, eta ikusten duzu gure ikurrina, eta Anabel naiz, eta Josepa naiz, eta zurekin gaude, eta jende gehiago atxilotu dute, eta ez zaitez kezkatu, eta hori guztia amaitu da, eta eseri zaitez, eta deskantxatu, eta eusko gudariak gara, Euskadi askatzeko. Eta nola da posible, gau baten erdian, hitz batzuk nire gorputz eta arimara aiegatzea, eta bertan pilatutako minak aienatzea. Eta orain eta hemen, jakin behar duzue guztiek, gertatutako gauza negargarri guztien artean, oraindik ere negar egin gabe kontatu ezin dudan gauza bakarra dela hau. Oraindik ere, bizitzaren gau ilunetan, nire anai arreben borondate ezin menderatuzkora lotzen hauena. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Eta orain, kontu alaia bataz hariko gara, oian Amaritoren agenbek prestatu digulako, beti bezala, zer, arte zenikoen agenda, ez da oiana? Etxeko lanak egin datorri zara? Bai, ez da kriston agenda luzia izango, baino bai, prestatuta torniz. Beraz, venga, musika pixka jarriko dugu, eta zuk nahi duzunean. Kompromiso ezaren ideala, ez da beti erreala, norkerak utzi dizu ala, badala, bai, orgasmo zazala, asetzeri deun bezala, hitzez ere, asetu behar genuen jada. Zer daukagu gaurko? Gaur ostirala da, hemen irratsaioa bukatuta aian kultura jatera joan beharko dugu. Jakina, begira, postdatari gabeko gutunak ikusteko aukera izango dugu Ordiziako herri antzokian atxaldeko 8:30 eta zu Tolosan zauden ez dagian mugitu nahi ez duzunez, Tolosan zerberdinaz ikusteko aukera izango duzu, Leidorren atxaldeko 8:00. Joan den astean aipatu genuen bihar arte soilik lanaren estreinaldia, Arriagan izan zuten, eta gaur Andoainen izango dira Basteron atxaldeko 8:30 maitasun harremanen inguruko, gazten maitasun harremanen inguruko antzezlan hau. Eta azken proposamena gaurko, hau gerra bat da. Santurtziko Mamariga kulturgunean izango da 8:00, Pistifaktoria konpainiaren lan hau, eta gerra batean murgilduko gaituzte, eta esperientzia bat sortuko dute, hitza, musika, dantza eta antzerki fisikoaren bidartez, eta gu izango gara gure erabakien bidez, antzezlana alde batera edo bestera eramango dugunak. Eta entzun ongi, ardura zorbaitzaio inoiz oea, epeldu dizunari, aizepena.
Eta biharko plan asko dauden, nik adibidez entzuten ari garen Neomak ikusteko asmoa daukat arratsaldean, baina beste proposamen batzuk ere baditu antzerki eta dantzari dagokionean. Vaginaren bakarrizketak Lana Olastiko kulturetxean egongo da atxaldeko 7:00 eta igandean berriz Atarrabiako kulturetxean izango dira 7:30. Dantza ere badugu biharko, antes que caiga la noche. Bilboko Azkuna zentroan izango da 7:00 Gaston Kor koreografaren lan hau. Eta Iliada epopeia grekoaren berrirakurketa bat egin dute garaikidetasunetik rapa bataia hartuta. Beraz lan interesgarria izan daiteke, proposamen berezia, bera argentinarra da, baina Bartzelonan lan egiten du batez ere. Eta 365 Denis Martinez Rokek sortutako pieza, hau ere ikusgai izango dugu, bera kubatarra da, baina Euskal Autonomia Erkidegoan denbora asko darama, eta hemen egontzen lehen urtean, urtaro ezberdinak bizitzeak beregan izan duten eragina. Erakutsi nahiko du dantza pieza honen bitartez, urtaroen aldaketaren argitasuna da batez ere aztertu nahi izan duena, eta horrek zer eragin izan dezaken gure gorputzean. Akaso Kuban urtaroen aldaketak hainbeste nabaritzen ez dituzten leku bat izan daiteke Kuba, eta hemen hori senditu zuen eta hori eraman nahi izan du bere pieza honetara. Eta iganderako beste proposamentxo batzuk, Almazenean lana ikusteko aukera izango dugu Eibarren, bertako hezkuntza esparroan atxaldeko 7:00, alde batetik bestera dabiltza, beraz ziur izango duzuela zuen herrietan edo hirietan ikusteko aukera. Esnearen kolorekoa ere, Tantxakaren lan hau ari da bere ibilbidea egiten, eta igandean Oñatin izango dira Santa Ana udalantzokian 7:00. Eta binakako bakarrizkatarekin jarraitzen dute Mirarik eta... Idoiak, hori da, jama. Eta Debako burugorri gainean izango dira atxaldeko 6:00. Eta hauek asteburu honetarako proposamen batzuk, badakizue beste hainbat egongo direla, baina danak ezin ditugunez esan, batzuk aipatzen dizkizuegu. Batzuetan txatean jartzen dizkigutea, eta nire herrian hau, eta nirean beste, entzuten ari balin bazara, eta hemen, Twitch, Facebook, YouTube, edo Ixaren bidez ari bazara hemen gure streamingan jarraitzen, komentatu, ea zuen herrietan zer dagoen, agian aipatu dugu, agian ez, denak ezin aipatu, agianak esan duen bezala, beraz, idatzi. Izatearen komplejurik bat ederiz erdara traketxetan mintzatzearen aerez Mundokoak nirez eta niez kondena amaigabea gorro Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Jon Casamayor, aktorea. Andoaingo Estibi eskolan ikusentzuneko ikasketak egin zituen, eta horrez gain, aktore formakuntza jaso du Barakaldoko arte eszenikoen bai eskolan. Bertan gainera, posgradu bat ere egin zuen, zeinarekin Holandan ITS jaialdian parte hartu zuen besteak beste. Horrez gain, antzerki musikala, dantza, bikoizketan ere formatzen jarraitu du. Idazten didazunean ezaztu
Bere ikasketak Bilboko ABAon egindako lanarekin batera uztartu ditu. Izan ere bertan, 20 opera baino gehiagotan aritu da aktore, dantzari, mimo, esgrimista bezala. Zarzuelan ere aritu da, eta antzerkian ibilbide zabala duen artista da. Pabelloi 6ko kabaret Chihuahuan azken 10 urteetan parte hartu du, baita Txitxinabo kabaret lanean ere. Juan Polankoren El Convite de Don Juan Tenorion aritu da. Baiben konpainiaren eta Dorleta Aurreta Bizkaiak zuzendutako Lotxagabeak antzezlanean urteak daramatza, edota Mireia Gabilondoren Treblinkara azken bidaia lanean ere aritu zen. Azken 6 urteetan, txikienei zuzendutako antzezlanetan espezializatu dela ere esan genezake. Glu-Glu konpainiaren hainbat ikuskizunetan parte hartzen baitu. Pinotxo, Errauskine, Botadunkatua, Perez Sagutxua, Munduari bira 80 egunetan, edota Loti ederrak. Bere musika ikasketek ere bultzatuta, duela gutxi Soinuak haizean elkartearekin lanean hasi da. Txiki eta helduei era pedagogikoan musika klasikoa ezagutarazteko proiektuetan parte hartuz. Honetaz guztiaz gain, hainbat ekitalditako aurkezle aritzen da, eta baita antzerki irakasle eta zuzendari ere. Nik ere badudala herri bat, funtzionariak konturatu dadin. Loti ederrak lanarekin batetik bestera dabil azkenaldian, eta gaur gurera ekarri dugu bere alaitasun eta energianekin ere kutxagaitzan. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Jon Casamaior. Kaixo, eskerrik asko Jana, gonbidapenagatik, eta ze posa zu berriz ikustea. Bai, aspaldi elkar ikusi gabe Goiuri. Bai, aspaldi. Kontatu egiteke, noiz ikusi zineten elkar, Bueno, noiz ikusi zuk zenuten esan, elkarra lotxagabe, Dorleta zuk esan duzu, obra horretan, zuk denbora gehiago zara gainera, Elkarrekin egon ginen, bai. Denboratxo bat, ez? Bai, hori da. 3 urte, 2 urte izan Bai, ziren. ze hor aldaketak egon ziren aktoren artean, eta bai, ezagutu genuen oso elkar. gustora berarekin, eta orduan ezagutu ginen. Eta arrezkero ez dugu elkar ikusi esango nuke, ez da? Azkenean bueno, hemendik nik Bilbokoa naiz, orduan, bitxu, Tolosan egon nintzen duela gutxi, baina Loti ederrak egin hori da, zuten, etortzen zara badakizu, eta guten zara, antzokira zartu, eta gero batxera berriz era, orduan, ez dago denbora askorik, baina posten nau. Begia da, polita da. Oianak egingo dizkizu galdera serioak, ze gaina orain nola entzulek eta baita nik ere deskurritu dugun, badagoela hemen nola baiteko lotura, berak egingo ditu, baina lehenengo galdera oso serio dena nik egingo dizut. Ados. Eta da, ea kafezalea zaren, ala ez. Betxo, oraintze bertan, hartut nire tanke, kafetxoa, gainera, bi kafe eskatzen ditut, oso kafetzalea naiz, asko gustatzen zait, bai, behar dut, bizitzeko, ez da ona ebakit, baina egia da, kafetzalea naizela eta asko gainera, kontrolatu behar dut, horretan nago. Bueno, begira, agian egunerokotasunean izango zara gehiengoaren parte, kafearekiko esan nahi dut, baino, bigarren kafeko arte estenikoen gonbidatuetan ertzetan zaude. Ze gehienek esaten digute, kafeak gustoko bai, baina utzi egin nuen, ze kalte egiten zidan, edo ja nahiko urduria naiz, edo mugimenduetan eragiten zidan, edo ni urduria naiz berez, hori horrela da, baina kafea laguntzen nau, ez dakit urduri mantentzen, baina ez dakit, ze bakizu, hori, geure lan honetan energia izan behar dugu, eta askotan dauzkagun ordutegikin eta, bitxu neri laguntze dit pilo bat, eta momentuz ez daukez pentsatuta ustea, ez, printzipioz ez. Oso ondo, zoragarri. Bueno, Jon, bazuk esan bezala oso pozgarria da berriz ere zu ikustea, eta nahiko nuke pixkat kontatzea zure astapenak edo, ez dakit, nik uste dut zu txikitan antzerkizalea, dantzazalea eta musikazalea bazinela, ez da? Bai, beti, nik uste dute nire barnean egon den zeo zer dela, betidanik txikitatik izaten nintzen, el payaso de la familia, zen dezakegu, beti gustatu zen, dantzaria izan naiz beti nire herriko dantza taldean, Euskolorak nizestaun bizi nintzen bere garaian, eta horretan aritu nintzen txikitatik, orduan beti, zenbait alardetan eta dantzak aurreskutan, aurrezko dantzaria naiz bebai, orduan gero nire
gaztean nintzenean, eskontzetan eta aurrezkoak egin, orduan beti egon naiz eta bero saltza guztietan, konservatorio, musika eskolan baita ere ikasketa gutxi, denbora gutxi egon nintzen, baina bertan ere egon nintzen, orduan nirekin bat dagoen zer da, ez dakit, betidanik sentitu dudana, eta abestea, beti nik atratzen ditzen dire txetik, eta nire pisutik beraino, hor, bakizu portaletan garatzen den ekor hori, aprobetxatuz, ni txikitan, Rei Leon abesten eta horrelako gauzak, oso, ez dakit, oso energia horrekin batera doana izan dut beti. Eta beti gainera gurasoak eta bultzatu diate, hau garatzera egia da, eskolatik irten nintzenean, edo, selektibitateak nire ostean, nik antzerki ikasketak hasi nintzen, era amateur batean, asteburuetan entzeguet egiten enkruzijada taldearekin Santurtzin, pare bat musikalekin, baina era jolas bat, ez? Orduan, erabaki nuela zinema ikasketak jasotzea bertigo beldur hori beti dagoelako, ez hau oso zaila da, titulu zerbait lortuko du bentsat, titulu izatea, eta gero EITB-en egon nintzen lanean bekario moduan basetxe programan, eta bertan justo guazen pelikulako kastinak etera ziren, orduan egin nituen eta bultzada hori izan nuen, ikasketa, formakuntza profesional bat izateko, ja sentitzen nuelako egin behar nuela. Eta, profesionalki ere beti lana izan dut, era batean edo bestan naiz txikitatik ere bai, orduan izan da, era organiko batean atera dena, eta momentura arte horretan jarraitzen dugu, eraz, oso pozik eta oso gustura. Aipatu dut nik zure biografian hainbat lekutan edo aritu zarela ere, antzerkiari dagokionez batez ere, eta nik aipatu dut Pabellon 6, ez da hor kabaretarekin ibiltzen zarete, urtetan ibili zarete, ez dakit zuretzat zer den Pabellon 6, uste dut Bilbon bertan baduela presentzia ez, eta eskola ere badela askorentzat, profesionalki ere aukerak ematen dituna, zer da zuretzat? Betxu da, oso toki berezia, oso toki magikoa, eta nik oso eskertuta nago, horregatik batez be, hor hasi nintzelako batez be lan egiten, ez? Ze aukera bat izan nuen Kabaretxe Guaguako elenkoan edo, aktorea izateko, ez hasieratik, ze bakizue, ikuskizun hori, egon direla duela pilo bat, eta bolo asko egin dituztela, orduan, justo Madrilera joan ginen, eta, joango ziren, eta aktore bat ezin zuen egun batzuk, eta, ordezkapean egiteko eskatu zidaten, orduan prestatu nuen, eta azkenean beste pertsonai bat ordezkapena egiten bukatu nuen, izan zen pizkat zoroa hori, gertatu ziren gauzak, eta azkenean beste paper batekin edo beste pertsonai batekin kiratu nintzen. Gero, zorionez, ikuskizuna jarraitu zuen urteak zehar, Gabonetan edo Bilboko Aste Nagusian, eta horrek ere beste proiektu batzuetan sartzea lagundu dit, ez? Bertan jendea ezagutzen duzu, Felipe Loza azkenean oso eskertuta nago berak ireki dalako ate asko, beste bere bi proiektutan aritu naiz, eta berak eta Pabelloi 6 asko ikasi dugu, sentitzen da hor pizkat askatasuna, ez, zeuen proposamenak pizkat bantzetoko eta zeuen proposamenak egiteko. Eta gero urteetan zehar, egia da gero, beste enpresekin erlazioak hasi direla, eta horrela, baina Pabelloi 6 da, batez ikusleentzat ere oso toki berezia. Badaloko magia hori da, Pabelloi oso zahar bat, orain badirudi berriztuko dutenak, badakitzu ez, Sorrosaude alde hori berrizten ari direla, eta egia da, Bilbon, antzerkian badauka oso toki berezia, eta geure bihotzetan ere oso berezia da. Nik
ia urtero zeo zer egiten dut bertan, ez? Era batean edo bestean, eta lagunak beti aurkitzen dituzu bertan, orduan da elkartzeko momentu eta toki oso guretzako berezia, baina nik uste dut publikoarentzat ere bai, ze beraiekaz oso gertu sentitzen gara. Adibidez Arriaga Antzokian, normalean zu bazoaz, egiten zu zeure boloa, eta gero zeure zera zoaz, sin más, gertutatzen hori, ez da hain urbi, ez da hain palpable, ez da hain ez dut ukitzen. Hori da, eta pabellon zeien, ezke gero, kainatxo hartzen duzu publikoakaz, eta beraiek esaten ditut, ez dakit zer, oso hurbil sentitzen da, eta niri hori, egia esan asko gustatu zaitze, ez dakit, da oso magikoa, oso prozesu magikoa, eta baita ere prozesu, sorkuntza prozesuak, batzutan gogorrak dira, ze bertan, udazkeretik aurrera hotxazko egiten du, baina horrek ere eta arrisku hori ere gustatzen zaigu, ez? Eta orduan, ez dakit, badauka zeo zer oso polita dena, ez dakit nola saldu. Bai, uste dut jaso dugula, ez? Esaten duzun hori guztia. Aipatu nahiko nizuke ere beste konpainia bat uste dudana zure bizitzan ere garrantzi handia duena eta uste dut glu dela, ezta? Beraiekin antzezlan asko egin dituzu, akaso gehienak txikitxoei zuzendutakoak edo, ez? Guztiak, ez? Aipatu ditugu hemen batzuk eta loti ederrak aipatu duzu duela gutxi Tolosan ere izan zinetela. Pixkatitze egin nahiko nuke agian alde horretatik, ez da? Normalean egia da, ona guk agendan egia da txikienak ez ditugula normalean esaten, ze bestela ordu berdi ongo binateke segurazki. Baina, uste dut, jakin behar duela jendeak ere ez zer egiten den, ez daila bakarrik lan, konpainia batek egiten duna, asko dagoela, ez? Aurre izuzendua. Bai, eskertzen dizut galdera, ze eskerreak umeentzako ikuskizunak badaude, eta bada publiko target batzutan, erabatean, geure mundu kulturalean, hori, ez baztertuta, baina, ez duguna, guk helduak bezala, ez dagoagoin beste interesa, ez, normala denez. Baina nik uste oso garrantzitsua dela, bertatik hasten gara, ez, orduan, ikuskizun onak, profesionalak eta egitea umeentzat uste dute garrantzitsua dela. Glu Producciones niretzako da oso garrantzitsua, bihar lasarten egongo gara, etzi altsasun loti ederrekin, orduan oraindik biran jarraitzen dut beraiekin, 6 urtez egon naiz beraiekin, eta haiek dauzkate, egiten dugu familia antzeko bat, talde oso itxia ere ez, baina bai, ezagunak gara, badakigu lan egiten dugun, eta oso eroso egiten da beraiekin lan egitea. Guretzako, aktore moduan, olako aukera izatea, niretzat, gutxienez niretzat oso, nola esan, potentea edo interesgarria da, ze erabatean okazu ere, bakizu gure lana nolakoa den. Oso arriskutzaz ez dakizu etorkizunean lana izan gutzun edo ez, udana ez. Eta orduan, olako lan bat edo enpresa bategaz erlaziona izatea eta batez be eroso lan egitea olako proiektuetan, zeinetan gainerazuk, zeure gauzatxoak, zeure kodigoa, zeure umorea, zeure egiteko joerak eta erak entzuten diren, orduan, zeure pertsonalitatea erabat sartu alduzun, zeure energiarekin sartu eta zuzendariarekin erlaziona daukagunez, erabatean guztiok sortzen dugu hori, ez? Gero egiten da oso erreza lana, eta esan dakoa, horrekin egotea, adibidez, normalean beraiekaz egoten naiz, ogo naiz, urte bakoitzean ikuskizun berri batekin, eta adibidez, ematen dizkizu, seguritatea, igual, 4-5 hilabete lanarekin, bai edo bai, izatea, eta hori lasaitasun pilo bat ematen dit, gero nire bizitzan ondo egoteko, eta gero beste gauzak edo zer egin edo zer ez erabakitzeko. Denbora asko ematen dugu bertan egia da ere. Eta hori ere nik uste dut baloratu behar dela, bai, egiten den lana momentzatze ematen dugu 100%, eta benetan oso ikuskizun bistosoak dira bai, behar bada igual era kritiko batean ez daukate, umentzakoak dira, ume txikientzakoak, eta dira gai oso simpleak batzutan, atik bera eta bar, baina hori da kontatu behar duguna, eta gu aktore moduan geure lana egiten dugu, baina energia pilorekin eta boloak berez dira oso energetikoak dira, ordu bateko boloak, baina lau aktore gara, adibidez azkenengo honetan, dauzkat
ez dakitzen bat arropa aldaketak bizkorrak, guk egiten dugudana, orduan, era profesionalki, tabla edo nola ez da, ematen dizkizu, ez? Eta nik oso eskertuta nago baita ere enpresa eta geure ekoizleak edo enpresarioak direlako geure lagunak eta asko zaintzen gaituzte. Eta hori ere eskertu behar da, eta horregatik Gulgulu Toño Marikruz eskerrik asko. Eta egia da gainera, datorren urtean, etortzen da zusto batekin, pizkatze duela pare bat aste erabakitzuten datorren urtean adibidez ez dela... Ekoizpen berri bat egingo? Ez, egingo dute ere batzutan hori erabakiak onartu behar dira, eta horrela da. Orduan, guretzako izan da, zer egingo dut, baina, bueno, ja, duela ja urte batzutiko ja lasaiago bizi naiz, hau ja kontrolatuta dago eta bitu badago egongo da eta bestela asmatuko dugu eta zeo zeraterako da seguro. Ze politia zuentzutea eta batez ere ez konpainia horrek zaintzen zaituela sentitzea eta komentatzen zenuen pixka bat nola sortzen duzuen, askatasuna ere izaten duzuela. Ez dakit gidoia itxia izaten den edo zuek ere sortzen joaten zareten, jantzitegian ere zuek ideia botatzen dituzuen, nola izaten? Bueno, a ver, gidoia idatzita dago, Galder Perezek idazten ditu bere gidoiak, orduan produktora dauka ideia bat, normalean ditu ipuin klasiko bat hartzen dute beti, edo normalean, eta sartzen diote gaurkotasun gaiak barruan, eta pizka bat gaurkoratzen dute ipuin hori. Beti euskerazko ikuskizunak dira, eta baita ere musikalak. Orduan, bakotxa bako, erantzukizuna, baina egia esan gidoia idatzita dago, egiten duguna da gero, gero praktikat entzeguetan eta egiten dugunean, batzutan transizioak eta aldatu, denbora behar duzu igual arropa aldaketa horretarako, ez dakiz, pizka bat birkokatzen dira pieza guztiak hori ondo ateratzeko, gidoia idatzita dago, horretan ez, baina da gehiago, era bat, ez dakit, nola, pertsonaiak sortu, adibidez, horretan ez. Nola sortzen dituzu gidoan? Ni nago soratuta. Onartzea lehenengo pausua da. Eta orduan, nina oso paiasua esan dudan ez beti. Eta gainera, imaginazazue, orain ari naiz gaizkineren egiten dela la bruja malbada, ipuñaren gaiztoa, pelukon, ez dakizer, orduan da, dira oso marrazki bizudenetako pertsonaiak. Orduan, egiteko oso gustosoak dira. Jolas politiak, oso jolasten dugu, barre egiten dugu, pillo entzeuetan eta prozesuan bertan, gero gauza gertatzen dira, inbeste bolo egiten ditugunez, oso itxitak daude egia zan, haiek horretarako bai direla, produktua zaindu behar da, hau da egin behar duguna, eta toki guztietan antzeko edo berdina egin behar dugu, hori zaintzen da. Baina, gero prozesuan gauza, badakizutza gertatzen dira. Eta, gainera nire energia dela oso altua normalean sartzen naiz, oiukak ematen antzokietan, nire kideak dauz pizkat zoratuta nirekin, baina markatu horregatik. Eta horrela da pizkat, gero arropak normalean badau maite daukala dendatxo bat Bilbon gainera da oso ona eta dauka imaginazioa handia, berak sortzen ditu originaltasun osko arropak baita ere batzutan reversibleak izan behar direnak aldaketak azkarrak izateko eta bar, hori dana eta entzegu prozesuan denbora asko ematen dugu, 2 hilabete normalean, denbora asko da, hilabete terdi gutxo gora bena, ez da oso arrunta, hau normalean, egiten da pin-pam-pum, dan askar, eta hemen dau oso zainduta hori, eta hori eskertzen da, zu ere lan idun zuzula zai denborarekin, dana ondo eramaten dozu, eta gero ja estrenaldian zauz superprest. Dena oso kontrolatu. Orduan gero ja da gainera badakizu, bira bat egongo dela, 40 bologaz, bolokin, hori da de lokos guretzako. Jakitea ez da izango dut. Egutegia, zuk izatea eta 5 hilabete lan, hori da un sueño guretzako, orduan hori nik eskertzen dut. Ere bai da, esan dakoa, denbora gero beste gauzak egiteko ere mugizten dela. Zen ere gustatzen zait gero beste proiektuetan sartuta egotea. Orduan, gertatzen da, sartzen daizela, eta orduan denbora agortzen dela, eta orduan zauzela, 3 hilabete lanean egunero, eta hilaukatzen duzu ez. Baina gustora, gero ja, kafetxoa, esan dakoa. Galdera bat egin nahiko nizuke, ez dakit sartu nahiko duzun edo baina agian nik nire iritziaren emango dizut. Eta uste dut lehen lotuta pixkat
aurrei zuzendutako lanak egiten ditugunokin, ez? Batzutan nik sentsazioa dut, hor lan egiten dugunok, kanpotik beste aktore askok esaten dutela, hauek egiten dutena da pixkat horrela, ez? Ez baduzu helduentzako edo, beste kontu bada, telebistan ez bazara ateratzen, ja etzara existitzen, hori ere, beste mundu behar izateke, ez? Baina antzerkian ere uste dut, txikiei zuzendutakoa egiten baduzu, ez zara aktore. Ez dakitzuk hori sentitzen duzu, nik uste dut hori sentitzen dudala. Bai, sentitzen dut, sentitzen dela. Egia esan, nik aktore sentitzen naiz, aktorea naizelako, hori argi daukat, ez? Eta gainera oso lasai esaten dut. Nik uste dut, nor daki zer egingo duan etorkizunean. Eta gainera, 6 urte hauetan umeentzako ikuskizunak egiten eta sortzen aritu naizela, ere helduentzako gauzak egin ditut bitartean, orduan, erabatean, horrela da. Egia da, kanpotik sentitzen dugula, hori, askotan, ez, geure lagunak edo aktoreak garenak, baina, azkenean, da, nik uste dut, gezurra, orduan, nik horrela ikusten dut, orduan, naiz eta batzutan, igual erabatean, gulgugun dagoen aktore bat, umentzako boloak egiten, ez da aktorea, hori, ez dakit nork pentsatuko duen, baina, ez da egia, eta gainera nik normalean horrelako ez da normala, elkarrezketa bizatea da, sentsazio bat, ez da orokorrean hitz egiten dena, o inork egiten dit gutxiago horrena horregatik, baina bai sentitzen dela, eta nik beti izaten dut, zatoz ikustera, ikuskizuna, ze batzutan zehozer ikusi gabe, eta hitz egiten dugunean, ez dakit, ez daukatzen txu askorik, eta gero gainera, hori, guk aktoreak gara, ni naho hemen, eta nik ere bauzkat ideia asko sortzen ditu, edo nire kuadernotxoan, nire ideiakin, eta igual oraindik ez duten borarik izan ideia horiek garatzeko, baina badauzkat, egia da, nik nire bizimodua ikusita eta nola nire formakuntza ni naiz aktore bat ez nagoela gai batean bakarrik naiz zabala naiz, ez da antzaria, abeslaria, ez dakin hor, asko, gauza asko, kameran atzean mundu hori ere ezagutzea gustatzen zaidana. Orduan, ni naiz pertsona bat gustatzen zaidana, batez be, besten, edo, zure ideia bat adibidez, trasladatzea, eta zuk behar duzuna ere hori horretan jartzea. Naiz eta behar badan eri, interes asko ez izan proiektu eta mezu horretan, baina nire lan aktore moduan badakit egiten, eta orduan hori bideratzea eta nola egitea eta energia onarekin eta nekatu gabe eta beti positibo egoten, hori nik uste dut ere aktorea izatea dela. Orduan, batez be hori da aktorea izatea niretzako, gero denbora izango dut uste dut, nik behar duanean eta ahal dudanean nire ideiak garatzeko. Momentuz ez da iritsi, zen nik badaukat hipoteka bat, zuk bezala suposatzen dut, eta azkenean, gero baita ere, hau arrisku puntu hori, noiz baietz esan, noiz ez, nik ez nau momentu hortan. Nik ezin dut erabaki zer egin edo zer ez momentu hontan. Batzutan bai, baina gutxitan. Eta lana ateratzen bada, lana egin behar dut. Eta animazio batean egon behar banaiz, banago eta pozik. Eta aste nagusiko adibidez festetan eta nik koordinador eta erregidore moduan lan egiten dut. Orduak ematen ditugu, produkzioan ematen dira, eta nik uste dut aktore moduan mundu horretan ere sartuta gotea, como decir, no se te caen los anillos, no? Beste gauzak egiteagatik, nik uste dut arro sentitzea arro sentitzen ez horregatik, ez? Eta, bai, zer esango nuke pertsonaiei horrei zeinek pentsatzen dute behar bada, infantiles, musikales, hori ez da antzerkia, ez nau ados. Gu ere ez gaude ados, eta Jon arro sentitzen da bere buruarekin, gu ere arro sentitzen gara berataz, baina agur esan behar dugu, ze eguerdiko 12 dira, eta asteburu ona opa nahi diogu entzule guztiei. Astelenean hueltan izango gara. Agur, agur! Keep calm and bigarren kafea.